Esan dizuet igande hauetan, gaurkoan da urrengo bietan, San Joanen liburutik hartuko ditugula evangelio zatiak, lehenbiziko kristauek, Pasko gauean bataiatuko zirenak prestatzeko hartu zituzten zati berberak. Guri ere egoki datozkigu zati hauek, Pasko gauean bataioko aginduak egiaz berritu izateko. Lehenbiziko katekesia urbizi emaileaz dugu. Urbizia Espiritu Santuaren irudia da. Jainkoa beste inork eman ez dezaiguken bizi betearen irudia. Jesusengan sinetsi ezkero, berak sorrarazten du gure baitan betiko bizia darion iturburua. Bataioko urbizietan murgiltzean, Jesusen espirituagan murgildu ginen. Jesusekin batera, pekaturako hil ginen, pekatuari uko eginez. Eta Jesusekin pizturik, jainkoarentzat bizitzen hasi ginen. Jesusekin piztu egin ginen. Orduan jainkoa bere maitasuna isuri zuen gure bihotzetara, espirituaren bitartez. Hori guztia gertatu zitzaigun, Jesuse bere bizia eman, eta berriz ere bete-betean hartu zuelako. Horregatik esan dezaiguke, jainkoaren doaia zein den, eta edatekoa nork eskatzen dizun jakingo bazenu, zer horrek eskatuko zenioke, eta berak, urbizia emango lizuke. Jesus dugu bai, mundu ontako basamortuan, gure garria, asedezaken arkaitza, urbizi emailea, darion iturria. Izan ere gu pekatari ginelarik, esan digu San Paulok, pekatutik askatzeko indargabe geundelarik, Kristo gaiztuen alde hiltzen, neurrigabeko maitasunak eraginik, pekatari ongana hurbildu zen Jesus, bizi egarria gauza materialetan ase genezakela uste genuen ongana, hoietakoa zen emakume samariarra. Baina ezin zion inork ere ase egarria, Jesus hurbildu zitzaion arte. Jesusengan aurkitu zuen etortzekoa zen Mesias. Jesuse bere izatea bere eginkizuna ere agertu zion, ni naiz. Erantzun horixe bera emana zion jainkoa Moisesi, sutan zegoen sasi hartan izena galdetu zionean, ni naizena naiz. Jesus aurkitzea ba, erabat aldatu zuen emakumea, bihotz berritu, eta beste erabatekoa izaten hasi zen. Eta gainera, Jesusen testigu gartxu bere herritarrentzat. Jesusengan sinistera eraman zituen. Eta hala, Jesus iberari entzunez, samariarrek fede aitorpen nagusi egin zuten. Geuk entzun diogu eta badakigu hau dela egiaz, munduaren salbatzailea. Emakumear bezalako aldaketa eta samariarrek bezalako aitorpena egitea eskatzen zaio bataioko uretan murgilduko denari. Senideok, Garizumako bidealdian goazelarik, San Joanen liburuko katekesi berezi hauek gidaturik, Kristauok benetan prestatu beharra dugu, Pasko gauean da Paskoaldian bataioko agindua berritzeko. Guri ere hurbildu zitzaigun Jesus. Dei egin zigun jokaera aldatzera. Baietza eman genion, bataiatu gintuztenean, baina maiz egin oidegu atzera, aixe itzultzen pekatu bideetara. Guk ere beraz zalantzan jartzen dugu jainkoaren ongi nahia. Gure artean da jainkoa bai ala ez. Galdatu dugu behin baino gehiagotan, Israeldarre basamortuan bezala. Horregatik, konbertitzen saiatu beharra dugu Garizuman. Emakume samariarrak bezala, Jesusengan urbizia aurkitu degula oharturik, apalik eta bihotzez egin dezaiogun eskabide hau. Jauna, emairazu, zuzeran urbizi hori. Berriro
egarri ez nadin.